Kaixo, nire izenak Jose da, eta nik Anarrea naiz, baina euskara maite dut. Desde bastante joven siempre me interesaron todos los temas relativos a Euskal Herria, y tras 17 años visitándoles, pues el aprendizaje ha ido evolucionando desde las primeras poquitas palabras que sabía la primera vez que fui, al día de hoy, bastante lento, pero de forma constante. Y te agradezco bastante los vídeos que haces porque no solo ayudas a seguir avanzando, sino también incentivas bastante el aprendizaje. Mila esker eta bezarkada handi bat. Agur. Kaixo, soy de Madrid, estoy estudiando euskera en la Escuela Oficial de Idiomas desde hace unos 2 años. Me gustan tus vídeos porque me ayudan mucho. Desde Madrid no hay muchas posibilidades de poder hablar u oír euskera, así que siempre que puedo, pues busco cosas por internet, música, vídeos, etc. Nada más. Bye, agur. Viajé a Hernani por la fiesta de San Juan, algo que me recomendaron mucho. Quedé con un donostiarra que me hizo guía y este chico hablaba en euskera con todo el mundo. Eso me sorprendió. Fue muy respetuoso conmigo, al igual que los demás. Y si yo era parte de las conversaciones, hablaban en castellano. Volví para la fiesta de Donosti en verano y estuve viendo conciertos en euskera. No entendí nada, pero los disfruté un montón. Vino gente a cantar conmigo y fue un poco frustrante porque no conocía las letras, ni conocía los grupos y no supe hablar con ellos. Pero fueron muy amables. Eso hizo que se volviera un poco más intrigante el euskera para mí. Así que al regresar a Madrid me puse a leer sobre su historia, comencé a buscar vídeos, me compré un libro y uso una aplicación. Me habían hablado muy mal del euskera, así que ahora soy yo la que les cuento a todos lo poco que sé y lo importante que creo que es aprender una lengua tan antigua y aún viva. Así que eskerrik asko por tus vídeos y por tu tiempo. Eta agur. Kaixo denoi, yo soy de Marruecos, llevo 12 años en España y la verdad es que durante todos estos años apenas he oído hablar del euskera, hasta que hace poco venía a vivir a Vitoria-Gasteiz. Cuando escuché a gente de la zona hablar en euskera, pues la verdad me quedé asombrado. Me gustó tanto que decidí aprenderlo por mi cuenta. Estoy en ello y no es tan difícil como lo pintan, solo hay que echarle ganas. Mila esker, ondo izan eta agur. Eskerrik asko Marta, Samantha, Khalid y José Carlos. No sabéis la ilusión que me hace escuchar vuestros audios contando la relación que tenéis con el euskera. Y si tú, oyente, también quieres mandarme un audio contando por dónde andas y cómo es que has empezado a aprender euskera, mándame el audio en un email a euskarasatorra@gmail.com. Recuerda que los audios deben durar entre 20 y 30 segundos. Bueno, ahora sí os pongo mi valoración sobre el euskara al día, una vez que ya han pasado los 11 días de este experimento tan curioso. Kaixo egunon, gaurkoan euskaraldiaren inguruan hitz egingo dugu. Euskaraldia hasi aurretik bideo bat egin nuen eta bertan azaltzen nuen euskaraldia zer zen eta zein zen horren inguruan nuen iritzia. Euskaraldia igaro ondoren, bizitakoaren inguruko nire iritzia emango dut. Baten batek oraindik ez badaki zer den euskaraldia, haren inguruko bideoa ikustea gomendatzen diot. Euskaraldiko 11 egunei izenburu bat jarri nahi badiogu, hauxe izango litzateke. Urteko 365 egunetan egin beharreko bizipena. Euskaraldiaren inguruko bideoan esaten nuen bezala, orain dela 150 urte, Bizkaian bertan, biztanleen 80%ak euskaraz egiten zuen. Gaur egun, gauzak zeharo desberdinak dira. Gutxiengoa gara euskara menperatzen dugunok, eta are gutxiago egunerokoan erabiltzen dugunok. Horrek zer esan nahi du? Sarritan badirudiela barkamen eske ibili behar dugula gure hizkuntza gure herrian bertan erabili nahi dugunean. Guzti honek konplexuak sortzen ditu, frustrazioak, eta gogorra izaten da norbere hizkuntzan bizi nahi izatea. Baina negarrarekin ezer lortzen ez denez, euskaraldia aukera gisa hartu beharra zegoen. Egia esan, enaiz ni oso pertsona soziala. Ez ditut 10 hizketaldi ez ezagunekin egunero. Baina euskaraldiko 11 egunetan, hainbat jenderekin hitz egiteko aukera izan dut. Herri euskaldun baten bizi den batentzat, seguru asko, euskaraldiak ez du suposatu halako gauza handirik, edo agian erratuta nago.
Nire kasuan, Bilbon izan ditut hizketaldi gehienak, eta Bilbo ezagutzen duzuenok badakizu euskararen egoera zein den gaur egun. Alde batetik datuak aztertu nahi ditut eta beste batetik sentsazioak. Ahobizi txaparekin eman ditut 11 egunok eta hizketaldi guztiak euskaraz abiarazi ditut. Bai tabernetan, kafetegietan, metroan, ogidenetan eta abar. Esan beharra dut, gehienetan esaten nuen ulertzeko gai zirela aurrez aurre nituen pertsonak. Eta gehienetan ez dut izan inongo arazorik beraiekin komunikatzeko. Batzutan gazteleraz erantzun naute eta nik euskaraz egiten jarraitu dut. Komunikazioan informaziorik galdu gabe. Bakoitzak bere hizkuntza erabilita. Bestetan biok egin dugu euskaraz. Bestelago kasurik ere bizi izan dut. Egunean 100 kafe saltzen dituen kafetegi batean, kafe huts bat eskatu nuen. Tabernariak aurpegi arraroa jarri zidan. Arraro eta ez oso atsegina egia esan. Ulertzen didazu ezer esan nahi duan. Astiro erantzun da eta kafe huts bat gazteleraz zer den azalduta konpondu genuen komunikazio falta. Esan beharra dago, kafetegi berean, beste egun baten, kanpokoa zirudien gazte batek eninduela ulertu kafe hutsa eskatu nionean. Baina bere jarrera guztiz kontrakoa izan zen, eta euskaraz hainbat kafe mota nola esaten ziren azaltzeko eskatu zidan. Hori dela eta, duela astebetek kafearen inguruko bideo labur bat prestatu nuen, eta kanalean bertan ikusteko aukera duzue. Egi esan konturatu naiz oso laburrak izaten direla ezagunekin izaten ditugun hizketaldi gehienak. Beraz, aurrean duzunak gutxieneko euskara maila badu, ez da izaten arazorik euskaraz komunikatzeko. Egi esan, harrituta geratu naiz zenbatek ulertzen duten euskara Bilbon bertan. Bestetik, sentsazioen inguruen hitz egin nahiko nuke. Lehenengo egunean, txapa jantzita irtetzerakoan enekien zer aurkituko nuen kalean. Oso arraro izan zen Bilboko kaletatik ibiltzea txaparekin. Tontakeria bat izango da batzuentzat, baina bizi beharra dago ondo ulertzeko. Gutxiengoa gara gaur egun horrelako hiri baten euskaraz egiten dugunok, eta gutxiengo horren barne zaudela adierazten duzu txaparekin. Galtzailearen txaparekin joatea bezalako sentsazio arraro bat sentitu nuen lehenengo orduetan. Bai, hemen nago, nire txapa madarikatuarekin. Euskaldun bezala markatuta joan barra dut, beste euskaldun batzuekin hitz egiteko aukera izateko. Txapa madarikatua. Orduak aurrera joan ala, kaletatik txapatxoak ikusten dituzu. Begietara begiratu eta konplizitatezko begiradak ikusten dituzu. Bai, badakit kontatzen ari naizela oso arraro dela. Gero lankideren batek batean galdetzen dizu ea non lortu dezaken txapa hori. Berak ere jantzi nahi duela eta bar. Egunak aurrera doaz, eta txaparekin gero eta gustura gozoaz kaletik. Inungo lotxabarik zure herriko kalean zure hizkuntzan hasten dituzu hizketaldiak. Eta egoera dena delako izan da ere, lotxa galtzen hasi zarela somatzen duzu. Txapa madarikatuak superpotereak eman dizkizula uste duzu, eta lasai asko zoaz Bilboko kaletatik, euskaraz bizi daitekenaren sentsazioarekin. Eta bai, 12. eguna heldu da. Txapa etxean uzteko eguna. 11 bizipen izan dituzu ditxosozko txaparekin, eta orain agur esan behar diozu. Txapari Espainietara begiratu eta gero arte esaten diozu. Hurrengoan ere, batera izango zaretela esanez, armairuan gordetzen duzu. Amaitu da euskaraldia. Kalera irten eta betiko errealitatera bueltatu zarenaren sentsazioa duzu berriro. Zerbait falta zaizunaren sentsazioa. Laster arte, txapatxo. Laster arte euskaraldia.